Joseba Belez. Pero nik esaten dena da, urtez urte elkartzen garela Buruntzaldeko herri desberdin batetan eta aurten urtetari egokitu saioa ekitaldi egitea. Prentsaurreko helburua eta zergatia Buruntzaldeko euskaltegien berrien batera da. Igarotako ikasturtearen izankakoa eta ikasturte berrirako daude berrikuntzak edo aipatzea. Hasteko esan, heldutan euskara ikasteko ikasturte berriaren atarian daudela, matrikulazio epea irekita dagoela ere bai, eta irailaren amaieran itxiko dela. Herrian arabera. Iraila osoan zehar. Esan behar da baita ere, Buruntzaldeko udalek euskaltegiko matrikulazioan sustatu nahi duela eta horretaz saiatzen direla egin beharreko karpenak eginaz. Euskara jakiteak merezi duelako, galtzekorik ez duelako eta irabazteko asko duelako. Daukagu, bai bakoitzarentzat eta baita ere ingurukoarentzat. Lehen aipatu dudan bezala, nabarmendu nahi du baita ere Buruntzaldeko udalek euskaltegian egiten duten lana, elkarlana, beti ere helduen euskalduntzearen mesedetan. Elkarlan horren lekuko da urteroko prentsaurreko hau. Baita ere nobedade garrantzitsua bezala 2017-2018ko ikasturteari begira euskaltegi berri bat izango dugula esan nahi dut honietan. Guretzako erronka handia da eta itxaropentsu gaude dena ondo joango dela pentsatzen dugu. Aukera berri bat eman nahi dugu gure herritarrei herrian bertan euskaltegia zabalduta eta euskal ikasteko aukera hori ematea alegia. Azpimarratu ere Buruntzaldeantzako berrikuntza handia dela hori euskaltegi bat izatea. Eta hoxen da lehezea eta bestalde baita ere Andoaingoa jartzen du Andoaingoa euskaltegia lekuz aldatuko dela. Neubali pixka bat. Aipatu du bezala, Urnietako ez baina Andoaingoak ere lokal berria izango dut, euskara zinegotzi nahi zenez, adierazi oso postekoa dela, hilabete asko eman ditu euskaltegia lokal berri hori izateko, baina azkenean udala eta AEKaren arteko hitzarmen bat medio, 15 urteko lagapen bat egin dugu, eta esan bezala udala pozik dago horregatik oso ona izango delako bai ikaslentzako eta irekaslentzako ere. Gaira etorrita eta kanpainan zentratuta, aurtengo kanpaina honek bi lelo edo bi esalditan laburbilduko luke. Batetik, euskara ikasiz irabazteko guztia daukagula, galtzekorik ez, bai gutariko bakoitzak eta baita ingurukoek ere. Eta bigarrenik, baietz 1000 urten erronka bota nahi dugula. Zergatik erronka hau, iazko kutxoan, 2016-2017, Buruntzalde osoan 256 ikasle izan zian euskara ikasten aritutakoa. Aurten erronka modura planteatu dugu kanpaina eta esan bezala, euskara sustatzeko eta indarberritzeko bidean nahi duguna da ahalik eta ikasle gehien animatzea hortara eta horregatik aurten baietz 1000 urten helburu edo erronka hori jarri dugu eta noski 1000 baino gehiago baldin badira asko zuen. Euskara ikasteko eskaintza oso zabala da Buruntzaldean. Aurten Urnietako inkorporazio horrekin 8 euskaltegi izango ditugu, Andoainen Astigarragan Urnietan eta Usurbilen AEKaren euskaltegi bana izango ditugu, eta Hernani eta Lasarte horian udal euskaltegi bat eta AEKako Lasarte horian ere AEKako AEKaren euskaltegi guztiak abek homologatuak dira, eta eskuriak ere. Euskaltegi guztietan dagoeneko zabalik dago matrikulazio epea, aipatu bezala, Lasarte horiako udal euskaltegian
irailaren 15 arte da, matrikulazio epe hori, Hernanikoan irailaren 22 arte, eta beste guztietan, Aitako euskaltegietan, irailaren 29an itxiko da matrikulazio epe hori. Eta, matrikulatzeko aukera gongo da, bai arratsaldez, euskaltegi bakoitzaren bulegoetan. Euskaltegiak egiten duten eskaintza oso zabala da, ikastaro hainbat eskaintzen dituzte, horren berri orain emango digute hobeto euskaltegietako ordezkariek, eta nik bakarrik bukatu nahiko nuke esanez, ez dela garestia, baizik eta merkea dela Buruntzaldean euskara ikastea. Euskara ikasteko diru laguntza hainbat eskaintzen dira, alde batetik ABEK matrikula postuaren zati handi bat ordaintzeko beka ematen die ikasmaila gainditzen duten ikasleei, eta bestetik Buruntzaldeko udalek ere diru laguntzak eskaintzen ditugu ikasketa horietarako. Udal bakoitzaren arabera asko aldatzen dira diru laguntzaren kopurua edo baldintza. Asistentzia maila bai dela denetan errepikatzen den kontu bat, eta bermatu beharrekoa, bestela udalez udal esan bezala baldintzak edo ezberdinak dira. Baina bai azpimarratu diru laguntza horien kostuaren, matrikula kostuaren, 175 eta 100aren artean ematen direla diru laguntza, beraz, kopuru politak eta dira, beraz, bada animatzeko elementu bat. Informazio hau guztia eskura dago buruntzaldea.eus webgunean, animatzen ditu horretarak, webgunea konsultatu edo Euskaldegi bertako webgunea konsultatu eta animatu daitezke, matrikulatu eta